Kurtso hasierari hasiera bat emateko beharra ikusten genuen pixkat zabaltzea momoak eta saiatzea gerturatzea herriko gazte feminista ezberdinak edo berriak, ezagutzeko edo sentitzeko momoak pixka bat gertuago. Belaunaldi aldaketa bat egon da, pixka bat organikoki eman zena eta orain ere bilatzen dugu alik eta jende gehienera heltzea alan dabe eta horregatik aurkezpena irekia izin da etorri guri izin dauen edonontzako. Egon direz, mobilizazioak gehituko dugu urtero moduen, baina hartu gure izin dugu bai geurko tartea, eztabaidatzeko apurbet zer dan indarkeria matxista eta horrek batez beste forma hartzen dauen gure herrien. Eguna berari forma emateko aurrerago beste bilera ireki bat edo asamblea ireki bat zabalduko dugu, orduan animatzen zaituztego gerturatzera eta indarkeria matxistaren aurrean antolatu feminismoan.